Egunon, Mireia! Tolosara iritsi naiz. Ba, oso ondo. Ilargi taberna asko entzun dut eta oso ongi. Gustatuko litzaidake zurekin hitz egitea, bai? Bai. Hemendik, pasako naiz? Bai. Venga, bat, torri. Sí. Aizuta, Mireia, noiztik zaudete hemen? Ba, Ilargi taberna 1981 baten hasi zan. Hemen fama handia dakate Tolosan arraro ematen du, baina zure taberna honetan zamburinak. Bai. Ta nolatan basi zineten zamburinak egiten? Bueno, ni hitz egiten dut asko gure komerzialakin eta berse gauzak ateratzen dira berrik. Egun baten nola, guain atera dira zamburinak, ez dakit zer. Ba, bueno, ekarri, orduan guk beti egiten dugu probaketak eta, bueno, funtzionatzen baldin bada, ateratzen da. Eta funtzionatzen du? Bai, asko. Eta jenderi asko gustatzen zaio? Asko gustatzen zaio. Oain galdera bat ingo izu, sekreturen bat aldago zamburina on batzuk egiteko. Bai. Bai. Batez, 2 o 3 sekretu. Esango dizkidazu zuen eri sekretorio. Eta ez diazu erakutsiko eta ez esango? Erakutsiko dizut zerbait, bai. Bale, ez dute zer esango, Mireia, zu lasai. Bueno, Zukaila hortxe, Mireia? Bai. Venga, Sí. bagoazen. Gure zamburinak bi gauzak dauzkate. Bai. Maionesa de combo eta aliño hau. Aliño hau da parte hondureña eta hau da euskaldun partea. Zergatik hau nire okurrentzia izan zen eta hau Berea. Ze ona. Urrengo izango litzakeela, Bai. zamburinak egitea. Hoxe. Eta egiten dira plantxan, egiten dituzue. Plantxan, bueno, iten dugu Sartari, bai. Baina olioa gutxikin, Oso ongi. bueltatuta eta gero buelta ematen diogu eta hau botatzen diogu. Bale. Bueno, iritsi da momentuak. Eta Tolosako jendek, ea zer esaten duen. Bueno, kuadrilla, ongi segi, bale, Mireia, Edraz, agur! Eskarrik asko. Haze usaia dakan honek, que maravilla! Eta Ilargi tabernak lortu du nire kalitatezko seioa. Egunon, guapísimas! Hori suerte izan duzuet! Begira, que boas as tamburiñas! Xarrast, usaitu, xarrast, zer dira hauek? Euskara zamburinak. Euskara zamburinak eta gaztelera zamburinak. Claro que sí. Gallegoz zer moldatzen zea? Gallegoz. Bueno, Galizien oporretan askotan naiz, baina bueno. Nola esango zenuke ze goxuak dauden zamburinak? En gallego. Qué buenas las tamburiñas. Están muy boas. ¡Qué ricas están las zamburiñas! Oso ongi dago. Qué buenas están las zanduriñas. Hori Oviedo alde hortan igual, esango dute. De cualquier manera está bo. Nola esango zenukezu gallegoz? Atera zamburiña razio bat. Saca una ración de tamburiñas. Dale toke. Saca una ración de zamburiñas. Hori diferentea da, beste mariskoa da. Ea esaten dizkidazun Galiziarekin zerrikusia duten gauzak. Adibidez, mariskoa. Pues el pulpiño, Pulpiño. es mucho. Botafumeiro. Furranchos. Los furranchos. Albariño. Santiago Compostela. Osongi. Gaitero bat. Bagasta. Osongi. O caldiño también. Las Rías. Las Ríos Baix. Albariño eta Ribeiro. Albariño eta Ribeiro. A Coruña. A Coruña. Torre Hércules. Amancio Ortega. Aragia ere. Osongi. Las Meiguiñas. Armeguin, Alas. esas aberainas. Eu non as vi. Ah, no nos vas. Lortu duzue! Iñaki Txapeldun, beizak gauzaren. Iretza proa zagizona. Una de Albariño! Ilargi tabernako, okerra, poliki, kontu zortzak, Cuidado. ¡Qué ricas están las zamburiñas! Las zamburiñas. Bermutakin hartzeko maravilla. Erra, ez da? Horrian zeira, andomar! Aizu zarropa politia dakazun, Baiet. Bai? Oso politia dakazu. Bakizu zimazo. Bai, emazteri esango jote etortzeko. Lorin pererin domaz! Bez? Jazta Galizin gaude! Agur majas! Ongi segi, aio!